hirugarren praktika egiteko egingo dugu fitxategi berri bat, eta hasiko gara erabiltzen efektu bikoitzeko hirugarren praktika. Efektu bikoitzeko zilindro. Ego duzue, lehen bezala pixkat handiago egingo dugu. Dauda. Efektu bikoitzeko zilindroa bilatu alduzue hemen. Hau da, dauka hau ikur bat, regulatzaile bat, baina, ustot ikurra bakarri da, eta regulatzailea berez, hau da. Efektu bikoitzeko zilindroa, hau da. Eta egingo duguna da, orain ja, erabili behar dugu bosbi balbula bat. Hemen daukazue, bosbi balbula, azkenean da, zilindroa hemetik aktibatuko da. Orduan, aire iturria hemen etorriko da ona. Aire iturriari ere behin gazteko jarriko diogu mantenimendu unitate bat. Aire iturria izango ditzateke kompresorea eta beti jartzen zaio mantenimendu unitate bat. Mantenimendu unitate hau izaten da hemen negodesoskmo gotearekin ikusteko argazkia, azkenean da egiten duguna da kontrolatu presio egokia den eta lubrikatzen da olioarekin lubrikatzen da sistema. Airea lubrikatzen da apur bat eta aire horrek lubrikatuko du guztia. Regulatu daiteke ere presioa, eta hemetik joango da ona, erdikora. Eta bi hauek izango dira eskapeak. Klip bikoitza, eskapeak. Hiru bi balbularekin ez dago aukerarik egiteko, lau biarekin ere ez. Horregatik erabili behar dugu bosbi. Zergaitik, orain ikusiko dugu simulazioan, egingo dugun elenko eginte zuzena, adibidez, alde batetik, balbula hau izan borko da, izan daiteke monogonkorra, magukiarekin alde batean, eta bestaldean pulsadorea. Orduan, martxan jartzen dugu, ikusten duzuen nola airea datorren hemetik atzetik. Efektu bikoitza da, airea sartzen dugulako alde batetik, orduan aire honek bultzatuko du atzerantz, eta nahi dugunean martxan jarri, aldatzen dugu, airea sartzen da hemetik, eta joango da aurrera. Egin alduguna da, hau ezabatuko dut, abantaila bat adibidez, egin alduguna da regulatu, lehen erabili dugun horreko praktikan erabili dugun regulatzailearekin, hemen, regulatu aldugu aurrera, abantzea eta atzerako mugimendua. Aurrerako mugimendua eta atzerako. Hau biratuko dugu. Azkenean normalean egiten dena da, nik hemetik airea sartzen badut, hemetik irten behar da, orduan regulatzen dut, aurrera atzerakoan, regulatzen dut hemetik. Orduan, egin behar dudana da, hau jartzen da 80 gradutara, honela. Adibidez ezingo dut lehengo bat bakarrik, honela zer regulatzen dut,
bazkenean aurrerako, ez da ikusten, ez dudalako itxi balbula, orduan aurrerantz astiro doa, regulatzen da emetik, baina itzulera, emetik egiten duenez, retorno honetatik egiten duenez, itzulera egiten du normal. Eta nahi nuke, kopiatu ingo dut, Ctrl C, Ctrl V, nahi badut zilindroaren abiadura, atzerantzeako abiadura ere regulatzea, egiten dut beste batekin. Honela egin dezaket, abiadura, igual aurrerakoa ez regulatuen beste, bizkorragoa izate aurrerantz, eta atzerantz estirago, nahi baduzue ikusi hobeto, badakizue diagrama de estado, eta hemen zilindro hartu, eta sartu ona, eta hemen ikusten da abiadura. Hau izango litzateke aginte zuzena, baina normalean ez dugu hori erabiltzen. Erabiltzen duguna da aginte ez zuzena. Orduan, egingo duguna da, hau jarriko diogu neumatikoa, eta hau biak ez, bat bakarrik, neumatikoa, eta itzulera malgukiarekin izan barik jarriko dugu ere neumatikoa. Orduan bihurtzen dugu balbula hau izango da bi egonkorra. Bi egonkorra da, ez dauk aktibatu dudalako alde batetik eta gero bestetik. Hemetik sartzen dudanen ere aktibatuko da hau, eta bestetik sartzen duenean aktibatuko da beste egoera hau. Orduan, adibidez aldatzeko, bestetik aldatzeko, erabiliko dut selektore bat, ez dauko guzetan erabili, baina, pixka bat komplikatzeko, eta bi balbula. Orduan, hemetik konektatzen dut hau honekin, eta hau izango da aire sarrera, eta bi hauek eskapeak. Jarriko dut hemen. Orduan, hemen ikusten baduzue, falta zait jartzea malgukia, honela. Zer gertatzen da? Hemen martxan jartzen badut, hemen falta zait bat, konexio falta zait, itxiko dit, martxan jartzen, baina zer gertatuko da? Hemen ematen diot, honi edo besteari, eta geratzen da aktibatuta. Horregatik hau establea, jartzen da hau egoera hau aktibatuta, baina ezin du desaktibatu. Desaktibatzeko hemetik airea sartu behar. Orduan, egin dezaket hori, beste pulsadore batekin adibidez, ialekurik, beste pulsadore batekin, hemetik airea, eta adibidez, hau edo hau izango litzateke martxan jartzeko, martxan jartzeko, hau edo bestea, eta itzulera egiteko beste hau.
bai, oraindik gehiago komplikatzeko egin dezakegu bai pulsadore batekin barik, ibiltarte amaiera batekin. Adibidez, egingo dugu bi ibiltarte amaiera, bai, azkenan egingo dugu pulsadore batekin jartzea martxan, bai, aurrera eta atzera etengabe. Etengabez, egingo dugu aurrera eta atzera, bai. Egingo dugu hau aldatu, bai, eta jarriko dugu ibiltarte amaiera bat. Nola jartzen da ibiltarte amaiera bat? Hemen daukazue insertar regla de distancia, eta hemen sartzen dugu regla hau hemen, zilindro honetan. Zer esan nahi du? Regla hau izango da lehengo posizioa, eta hau 50 milimetroa. Kasu honetan, luzera da 50 milimetro, orduan hemendik honakoa. Bai. Eta egin alduzu gu adibidez, jarri ibiltarte amaiera bat, marka bat, bai, deitzen diogu adibidez A bat, eta ze posizioetan, bukaeran adibidez, 50 milimetrotara. Bai. Hau parkatu, hau egunekoa da, orduan 50 jartzen dit, erdian, jarriko dute unera. Eta zer egin behar dut, azkenean hau kendu eta egingo dut mekaniko. Mekanikoa zera ez ibiltarte amaiera bat. Hau enbolo bat, ibiltarte amaiera bat, zer egingo du hau jotzen duenean, hau. Eta hemen konexioa egiten duzue hemetik klik bikoitzarekin, esaten diezu, zein da hau ibiltarte amaiera, A bat. A bat hau da, orduan zilindroa ona doanean aktibatuko du hau. Orduan ematen diot, objektua hau esaten dit negaitik, ematen diot honi edo honi, besteari, nahi baduzue, eta ikusten duzen nola aurrera joan dan, jodu hori, nahi baduzue, jotzen du A bat elementua, da itzultzen da bera bakarrik. Orduan, ematen diot honi edo besteari, eta joango da aurrera edo atzera. Momentuz, uste dut nahikoa da sobran dela hirugarren praktika honetarako.